Orain ikusiko dugu Word-ean nola txertatu taula bat eta nola egin behar duen taulekin, baina bere zutabe eta fileen tamainoa aldatzeko, kombinatzeko, idazteko, korak emateko, horreko gauzak. Azrati zen taulekin. Bale, demagun dokumentu bat deko gura. Bai. Eta, berdut ikusten, hemen dokumentu bat daukagura. Taula sartuko dugu taula bat hementxe, esaten diogu zenbat zutabe eta zenbat erro, erratzen bagara ez dago arazorik, gero txertatu ezakegu zuta gehiago eta erro gehiago, ikusiko duzu oso erraza dela erro bat berri bat txertatzea amaieran, behintzat amaieran bai, kasu egitan egingo dugu horrelako zerbait, eta hemen tabuladoreri ematen, azken zertan tabuladoreri ematen badio, ja sartzen dit beste erro bat amaieran. Eta hemen iraztiko dut, astelena, aste artea, aste azkena, osteguna eta ostiara. Egutegi bat adibidez egingo dut. Astekoa. Hemen zertatzen da zerbait, fira bat zuta baten zaiz, jartzen da zuzat horretan, eta hemen eskuman daukat hemen insertar koluna non eskerrean edo eskuman sartuko dukasunetan nahi dut eskerrean, berri bat sartzeko eskerrean. Eta hor jarko ditut orduak. Zortzi tardiak, bederatzi tardiak, bueno, klaseko orduak. Tardia, hamar tardia, eta hamaika tardia, hamabiak, ordu bat aino, utxa bera, jarriko du ordu bat, utxa bera. Batean da ikusteko. Garantzitsuena ez da hemen zenbat idazten dugun, edo zenbat baizik eta gero zegingo dugun beragaz. Erratu naiz, barkatu. Norditik, bera... eta ondino faltatzen zait lerro berri bat sartu behar dut, lehen moduan sartu dezaket, pik, eta badago, tabuladorea emat, eta kitxo. Eta hor dago, primeran. Horren, hemen badekogu izateko non zein tamaina dau taula. Hartzen badut hortik, edo zein lineatik, usten duzu, ditzen du, lerroa, zutabea, jarriko dut hortxe gutxa bera. Bale, politago gatzeko. Bai? Ados. Orain, hartuko ditu horrelako, hau da errekorduan, eta konbinatuko ditut, gerazka batean utziko ditut, hori da. Ikusten duzue, eta orain ja edatzen du nahi dudan gauza, eta esaten dio, adibidez, erdian egotea, eta nik errekreo ordua. Hori da, kombinar zer da, bale? Gerazka bat baino gehiago batzen ditugu batean. Hemen, jateko orduan, berdina. Eskumako botoia, kombinar zer da. Eta, hau da, jatordua. Nimera. Venga, urrengo gauza. Hartuko dugu, hostiara ezin dugu egin batuta dagoelako. Hartuko dugu eta eskumako eta jarriko dugu dirección del texto ikusten duzu egoteko oran gorantz. Eta orain hemendik hartuko dugu klik egin hortik eta beranz botako dugu handiago egiteko. Borde sombreado, esateko, linea batzuk jartzeko edo kentzeko, eta nahi badugu pizka bat barrukoa malgostuta egotea. Sombreado. Izan behar da grisa edo besteko bat. Egin zegu. Egin noski. Hai? Dugu bat, eta orain kenduko dugu, nahi badugu lerro bat kendu, horreko gure lerro bat kentzeko. Bale, eskuman botoian beti daukagu guztia. Goazten dizuet beti. Distribuir filas uniformemente, columnas uniformemente, nahi badugu guztiak, tamaina berdina eukitzea, hartzen dugu distribuir filas uniformemente, eta ja bakotxe ematen dio nahi duen, behar duen tamaina. Distribuir columnas uniformemente, berdin egingo dau. Zutabeak, berdinak izateko tamainaz. Ados? Ondo.
orain guk bada gerazka orain batu ditu gerazka, orain ari garena da banandu. Gerazka batek bihurtzen dugu, kasuetan 6 gerazketan. Vale? Horrela, barrutik beste taula txotxiker bat egin dezakegu. Horregatik, ez badugu asiatik ondo neurtze zenbat gerazka behar ditugu, eta garazoik gero horrekin jolastu dezakegurako. Alineazion de celdas, testua nola egon behar den zer batzuetan, hemen bertan be behar da, propiedade tabletan be izan dezakegu, testuarekin, fila bakoitzaren tamaina, zutaren tamaina, zein den, hori gauza guztia daukagu eskumako hola pasatu naz. Horren ekuten gara, propiedade tabla, esaten zuten preferido, eta nik esaten dion, zein zutabeak, zein zentimetro izan behar den, zein tamaina euki behar duen zutabeak. Eta nola idatziko dudanik, testua gerazka bakoitzean, hori da, propiedade de tabla, tabularen propietatean. Guzti hori dekogu. Bai? Ikusten duzu, hartzen dut azken filatik, eta onditzen dut taula, eta orain ja, destruiko uniformemente, hori esaten ezin dudala, azken batean daukadolako kombinatuta bat, eta orduan ezin dugu hori egin, gerazka batzu kombinatuta dauzerako. Eta gerazka batean, irudi bat zertu ezakegu, ez dago arazoi, gerazka batean irudi bat zartzea. Berdin. Zartzen dugu bat, eta hori ja, beste bideotan ikusi dugun moduan. Guk esango diogu, nola konportetu, nola gongo den irudia testuarekin. Hori ez dago arazorik. Denetan, ikusten duzu, taura oso konpresio egin dezakegu edo arrasak behar duguna. Ze behar dugun eta taura bat, noski, ezartu dezakegu guztiz.